flash moba antolatu duzu hemen Tolosan, lehen urtekoa ona izan zen, arrakasta izan zen? Bai, aurreko urtean nik uste, 200 bat edo kasle eta guraso etorri ziala, eta nik uste aurten hasierako probizioa ikusita nik uste gorakada izango dugula ere. Aurten nola zabaldu duzue, dantza ikasteko modua edo nola izan da? Bai, jarri ginen harremanetan dantza taldeekin, udaberrikin, Tolosako udalak duen taldearekin, tailerrekoekin, alurrekin, Itaskun Arriola Eskola eta Usabalko dantza modernoko irakaslearekin, eta haiek aukeratu dute musika, Tea Maizena izango da, asmatu dute koreografia, eta sare sozialetan zabaldu da. Orduan, atzo egin zen ja ensaio orokorra, eta hola egin dugu aurten, pixkat denbora gehiagoekin ibili eta zabalago eta nik uste hobeto. Baina flash mob honek badu arrazoi bat, emakumearen indarkeriaren eguna dela eta antolatu den gauza bada, ez? Bai, hori emakumearen, astelehenean izango da emakumearen ganako indarkeriaren kontrako eguna, eta horren inguruan Gazteria Departamentoak eta Berdintasun Departamentoak hainbat gauza antolatu dituzte, eta horietako bat hau izan da, flash moba aldarrikatzeko eta pixka biztarazteko daukagun arazoa. Bestetik gero deituko ditugu baita ere, deialdia 12 herritan manifestazioa dago eta horretan gonbidatuko ditugu bide batez, eta hortikan sortutakoa da bai.